Kaixo artistak, ona gaude, 23. kapituluan ñoñosti. Eta ikusten duzuenez, pilo bat industria abandonatuta daude. Epa, behitu ze pozik jarri dire. Ziurraski, partida bat irabazi dutelako, ezta? Edo zer gertatu da. Partida bat, edo zer gertatu da. Agian kontzertu bat, ja naiz gogoratzen zergatik agertzen den horrela jendea pospozik. Beraz, lehenengo gauza. Hau ja handitu daiteke, ampliazioa egin daiteke. Batzu etzai gustatzen agian zaratagaitik. Eta gero sarrerak pizka bat garestiago jar daitezke. Orduan, hainbeste industria abandonatuta daudenez, agian batzuk kenduko ditut, begiratu. Hemen egin genuen Industria 4.0 eta mira parke teknologikoa deitu genion, baina hemen begiratu. Trafiko ikaragarri handia sortzen da portuarekin. Beraz, agian honen alitzateke portua autopistatik hurbilago kokatzea. Beraz, hori egingo dugu. Orduan, hori egiteko, hementxe, justo erdian, errotonda bat kokatuko dugu, portura heldu ahal izateko. Portua hemen kokatuko dugu, begiratu, ja ikasita daukan nola egiten den, begiratu, eskumako botoia, eta pizka bat handiago egiten da. Urari joango zaio pizka bat hor kontua, gero ja orekatuko da, poliki. Uholde pizka bat egongo dira hemen, orduan ideia zin izango da. Ideia izango da justo erditik, nahi baldin badu, kontua da. Horrela egitea. Zazpi? Baetu nahi. Orain urpillo bat dago. Abitzan nungo dugu kendu arte. Baina aura, kendu, agur. Sortxikoa sortuko dugu. Sortxi. Sortxi. Eta sortxi. Orduan. Jolín, claro, es que dut bideo honekin nahi amazklako gantapoa. Mikel nola zauden. Umei esaten dira moduan, ikusten, nire okertzen naiz. Horrela. Biorgunea, kurba. Orduan. Jarriko dugu horrela. Baina, era berezi batean. Kontu. Era berezi batean esan nahi dut, hainbeste trafiko egongo denez, ez egitea zuzenean, begiratu. Ez egitea zuzenean, dandana horrela. Orduan, erreferentzia hartuko dugu. Hemen gutxi gora bera kokatuko dugu portua. Eta ideia izango da, gutxi gora bera horrela egitea. Ea lortzen dudan gutxi gora bera paralela bat egitea. Ikusten? Orduan hemendik bueltatuko dira, hemendik etorriko dira. Edo aldrebez, beti nazten naiz hor kokapenarekin.
ea nola egiten duten kamioiekin. Otan horrela, muelle bat kokatuko dugu. Aurrekoan bezala. Pieto. Zuen pizka bat gehiago egin dut agian. No gutxi gara dena, Gero ia egunen batean horrela eta horrela momentuz gero ja konponduko dugu, Hau behintzat igoko dugu hain itxusi ez gelditzeko. Eta ja orain bai. Industria errepidea. Bueno, agian kokatuko dugu portua, ezta? Ja pausatuko dugu bideoa. Portua jarriko dugu. Orduan ikusten duzuenez. Lehenengo diseinua egin dugu. Horrela. Agian etzaizu gustatzen, Zango didazu, dino. Agian arraro gelditzen da. Kontua da, kamioiek espazioa izatea. Agian simetria pizka bat egon daiteke. Eta? Borobil bat jartzea, polito gelditzea. Eta ditu aldiogu kipula portua, ezta? Tuko diogu? Bai. Kipula portua. Hala. Orduan horrela. Industriakoa. Beti alderbez. Dan aldrebes baietz. Aldrebes. Eta hau ez dakit noiz baita saldu dudan, baina mod honekin, Network Multitool modekin, hau desblokeatu aldut, eta horrela, dinot. Jolin. Desblokeatu aldut. Vale, zotz lortu. Eta horrela, portua jarri aldu. Vale, zer lortuko dugu honekin artista? Lortuko dugu poliki trafikoa jeistean. Ikusiko duzu be. Beraz, jarriko dugu ja. Hau kenduko dugu. Kendu ere egingo dugu trenbide hau. Agian mugituko dugu pizka bat.
Agian hemen gehiegi daude, bueno, ez dira agertzen, baina beno trafikoa joango da jeisten. Beitu. Patrozinios ditut, orduan babesteak, begirat. Bitartean. Honek suposatzen du, ez eskendu didate agian jende gutxiago dagoelako. Ja, venga, literatura. Beste bat. Beraz, hementxe. Hongo gara aukentzen. Hau poliki-poliki liberatuko da, hobeto jarriko da. Agian paseotxo hau jarri aldugu. Joango gara prestatzen. Joango gara ikusten. Agian jendeari gustatuko zaio. Ea zer iruditzen zaizuen. Momentu zor arte. Agian kutsadura egon da. Ikusten. Eta geltokiraino ere heltzea. Kontua da hemen geltokia dagoenez, espada. Eramango dieta agian joateko gazta. Altuera desberdintasunak daude eta, bueno, ikusiko dugu. Ea nola doan. Zelan doa trafikoa. Bueno, momentuz, ura falta zaio. Industria eskaera baldin badago, gauza batzuk jarriko ditugu. Baina ziurraski honekin, trafikoak endutugu. Gero, ze suposatzen du honek, hay muy pocos servicios, joango gara kentzen bizka bat. Beste trafiko egoteko. Horrela regulatuko da esto. Agian kutsadura desagertuko da. Ikusiko dugu. Momentuz horrela. Eta. Hau zer da. Bale, hau ziren zunitzaileak. Orduan ideia izango da. Bueno, zunitzaileak. Pizka bat mugituko ditugu. Hemen kokatuko ditugu eskuragarriago egoteko. Eta birziklatze zentrua. Hemen hainbeste trafiko egoteko. Kokatuko dugu hemen. Momentuz horrela. Kutsadura ongo da desagertzen. Wow. Espada. Hemen geltoki bat dago. Momentuz hau kokatuko dut. Zein da? Hauze, momentuz hiribide normala kokatuko dut.
Txarno autobus geltoki hau. Vale, haiek erregulatuko dira, automatikoki. Listo. Gero, sarrera honetan ikusten duzuenez, trafiko handia dago. Akats bat egin nuelako. Nik batzutan nire kabuz ikasten dut abe zer gertatu den, eta hori izan zen kontua. Erreien kontua. Ikusten, orain hobeto doa. Hori bat. Eta bigarrena, lau erreia jartzea. Pena da, hemengo harriak apurtzea. Orduan, hau mugitzeko, lehenengo, orain. Lehenengo errepidea, ondo egin behar dut. Eta ja bai. Harriak berriro jarri aldit. Harri politak. Baina herri gehiegi daudenez, hor jarriko ditut. Birziklatze zentroari Eta zaio entuz. Orain, industria gehiago nahi dutenez, kipula portura mugituko dugu. Orduan, mugituko dugu. Horrela, eta horrela. Momentuz, horrela jarriko. Ea ura behar den. Poliki. Eta trena ere. Jarri behar dut. Nola? Ez dut ez eragin momentuz. Ez dudalako beharrezko ikusten. Hau agian. Joan gaitezke gehitzen. Hor petroleoa dago. Agian jar dezakegu komunikazio hobea. Edo agian ez. Agian egin dezakegu horrela. Gusten? Eta joango gara konpontzen. Agian petroleo ondo komunikatuta egoteko, ideia hor utziko du. Begiratu portua ze ondo doan. Eta hoi ja, kendu aldugu, bestela trafiko lio bat. Jendea mugitzen ari da. Jendea oinez ikusten dugu. Hori zeo zer gaitik da.
Orduan, linea urdina eta linea berdea agian kenduko dugu. Eta berriro eraikiko ditugu. Nola egingo ditugu? Hemen puskeltokia baldin badago. Uzten duzuen nola ateratzen den. Zaiatuko gara. Errepide lasai batetik joaten, tren geltokiraino, gero ja hiribidetik joatea, momentuz horrela, hor printzipioz ezer jarriko dugulako, gero onlaino, bueno, erditik, geratu zenba jende mugitzen den oinez, bueno, ja, abiadura jaitzi aldugu. Hemen autobus beltza pasatzen da. Egin daiteke hortik, eta bueltatu. Eta beste linea bat, goraino doana, hau zeharkatuta. Portura ere doana. Eta petrolio gunera ere bai. Berriro bere kokapenera heldut. Hori bai. Aldatu beharko dugu. Bata izango da grisa, petroleora doana, eta beste izango da berdea. Autobusak izango dira artikulatuak, eta autobus pilo bat kendu behar dira. Bestela, pastela. Hauiak kendu dugu. Hauiak, beti nazten nahi. Horrela. Joango gara ikusten. Ja kutsadura desagertu da. Hau ere kendu behar da. Hau kendu daiteke. Eta beno bada espada komunikatuta utziko dut. Beraz, eskaera handia baldin badago, hemen az gaitezke etxeak jartzen. Nola? Tipikoenak jarri alditugu. Agian apuratuko dugu. Momentuz horrela utziko dugu.
Dan orekatuta. Beraz. Danok altuera berdinean. Eta suave. Ondo jarraitak. Usten. Komunikazio pizka bat ere jotea. Orduan nere ustez onena litzateke hau sartzeko edo beto hau sartzeko eta hau ateratzeko. Ez dakit trafiko asko gongo den, baina behintzat zelan jarriko dugu Europan suburbia oso polita delako. Usiko duzunez. Aterako dira, pues, etxe hori adosatuak. Hemendik kenduko du. Hor eskolak edo zeo zer jarriko ditugu. Una bezelan eta alditzen den. Eta dendak hemendik. Eta nola ez? Bide bat kokatuko dugu. Justo hortze bidea kokatu eta agian zeitzen, bai hau, moia bat jarriko dugu, abezelak ditzen dira. Kusiko dugu, ha? Baina, bueno, arazo berbera dago, komunikazioarena, bestea, baina, bueno, behintzat trafikoak pilo bat hobetu dugu. Ideia da, horrela asko hobeto komunikatuta dagoela dena, eta industria autopistarekin batera dagoela. Honekin oso ondo komunikatuta. Joango gara ikusten. Orduan hemen industria dagoenez ez dauka zentzurik. Zuaitzak egotea. Orduan jarriko dugu dinoate txirrendulariaren txako kontuekin, baina ez egotea zuaitzak. Kutsatzen direla. Jendea bizikleta joango da. Super ondo, posposi. Eta hori, polizia eta zuhiltzaileak ere jarri behar dira, bitu jarraitzen dugu pertsona galtzen, orain agertu, asko gehiago agertuko dira, ikusiko duzu. Zergatik, jende gehiago gongo delako. Bajar dezagun polizia, lehenengo zuhiltzaileak,
hauek izango dira haien suhiltzaileak, eta polizia, haiek ondo babestuta egoteko. Hemen ere suhiltzaile gehiago. Ondo komunikatuta egoteko. Eta uste dut ja kapitulu honetan nahikotxo egin dugula. Ikusten duzuenez ñoñostin industria ez da onartzen. Hemen agian etxaile gustatzen hainbeste, baina bitu zelako aldaketa, hau bakarrik jarrita. Honako bat hemen jarrita. Honako bat. Eta honako bat, bitu jendea, ze pozik jarriko dira. Ja, baina ez dago komunikatuta. Momentuz ez du merezi. Jarriko dugu parke bat. Horrezago. Zaratazko dago? Ez da. Hala, hor txerdia. Eta hementxe beste bat. Eta beste bat. Ja hasiko dira jartzen hor gustura. Eta hemen nola ez ondo komunikatzea haie trenera fonalizateko. Eta horrela izan da kapitulua. Zuen gustokoa izan espero dut, 23. kapitulu hau. Aldatu dugu industria, jarri dugu ñoñosti hor garbiago, portuaren lekuz aldatu dugu, eta hor da askoz freskoago. Ziur aski Santa Clara Irlan edifizio gehiago jarriko ditugu. Giro hobea, Zehar galdera harrapatu dut. Bintzat zuhiltzaile pixka bat egotea. Eta beno. Hortxe doa, agian gehiago txegingo dugu. Gehiago, jendea pospozik egoteko, dendagin gehiago, eta horrela goaz. Beno artistak, hurrengora arte.